bageneukan zurekin hizketa egiteko gogoa, bakegintzaren basoa oian hori nola dagoen jakiteko. Nola ikusten duzuzuk basoa? Egia esan da nahiko ondo, nahiko ondo. Ni beti perspektibarekin aztertzen dut egoera, eta, bueno, akordatzen naiz nola geuden 2013an, momentu horretan bake prozesua guztiz geldirik zegoen, ez zegoen aukerarik, ez zegoen aukerarik hitz egiteko, gauza bideratzeko, eta orain alderantzik, nik uste dut hori beste etapa batean sartu garela. Alde batetik etaren desarmea hasi da, beste alde presoek bide bat hasi dute hori bergizarteratzeko, eta azkenik hori rekonziliazioaren inguruan ekimen desberdinak badaude. Orduan zentzu horretan nik uste dut asko hobeto gaudela. Alegia atzo baino hobeto gaude, bihar baino okerrago pentsatzeko da, ez? Bai, dudarik gabe, ez dakit nola joango den bake prozesua, azkarrago, astirago, ez dakit ez nago ziur, baina dudarik gabe nik uste dut hori bide honean gaudela eta hau ondo bukatuko da. Aizu, Paul Rios, eta laino beltzak adibidez, non ikusten dituzu? Laino beltzak toki askotan. Alde batetik, dudarik gabe, Espainiako gobernuaren jarrera ez da bat ere ona, ez du bere estrategia aldatu, eta oso beharrezkoa da bere kolaborazioa bake prozesu honetan, baina nik uste dut argi izan behar dugula, ziur asko kolaborazio hori ez dugula izango. Eta orduan zentzu horretan beste aukera desberdinak aztertu behar ditu, hori alde batetik. Eta bestetik nik uste dut eta prest dago desarme prozesua garatzeko eta martxan jartzeko, hori esan du iraganezten, baina beste alde ez dakit desarme prozesua nahiko azkar eta nahiko harin garatu behar dugu, eta ez nago ziur nola izan daiteken desarme prozesu hori. Zuk ere galdera dezente dauzkazu airean, tertulian aipatuko dugu, eta gero banan-banan begiratuko ditugu baso honetan dauden zuhaitz guztiak antzazu zugasti. Adibidez, zuk nola ikusten duzu, laino beltzak non ikusten dituzu? Laino beltzak, Paulek esan duen bezala azken batean, ez dana ikusten perspektibek ez daukaguna dira, azken batean gobernu espainolak ze paper joka dezaken, zorain arte ez diogu paperik ikusi, ez da? Eta hoi, zenbait pauso ematerakoan, egia da, nahiko frustranteare badala, jendeak nolabait irakurketa global bat eduki dezan ze gertatu daiteken. Halarenik, Pauli, galdera bat egin nahi nioke eta bildurra ematen dit terminologia aldetikan hanka sartzea, ze azken batean herri hontan oso ohituta gaude kazetariok terminoak estigmatizatzea, ezta? Eta horretan askotan entranpatzen gea kazetariak, politikoak eta bat eta beste. Aste honetan albiste izan da, preso batzuk hurbiltzeratze prozesuari ekin diotela eta eskaera egin dutela eta hori bideratzera dijoaztela. Ez dakit, izena jarri beharko bagenu zerren aurrean gaude. Zaballan Anklaresen beste prozesu batian edo hau beste zerbait da. Nik uste dut hori beste zerbait dela, eta bakarrik hori Euskal Herriatzeko prozesu baten hasiera izan daiteke. Igual gauza bat komentatzeko justu atzo entzun genuen Barne Ministerioaren adierazpena, Barne Ministerioak esan zuen hori Euskal Herriatzeko beharrezkoa dela egindako minaren aitortza, eta nik uste dute Barne Ministroak dana nahazten dela. Nik uste dute momentu honetan dispersioaren bukara oso garrantzitsua da presoi dagozkien giza eskubideak bermatzeko. Hala, gainera, dio,
Europako instituzioak, adibidez, Europa mailan badaude espetxe politika irizpide batzu, hori Europako estatu guztiek bete behar dituzte, eta bat oso argia da, eta hau da, hori presoek bere zigorra etxetik gertu bete behar dutela, eta kasu honetan, ikusten dugu hori, batzu daude ez daki Kadizen, beste batzu Sevillan eta beste hainbat tokitan. Orduan, zentzu horretan ez da beharrezkoa ezer presoak Euskal Herriatzeko, bakarrik aldaketa bat egon behar da espetxe politikan eta hori erabakitzeko ez dago inongo oztopari. Beste gauza bat da, hori espetxe onurak izateko bai beharrezkoa dela egindako minaren aitortza, baina hori beste fase batean egin beharko da. Baina, kasu baten edo bestean ikustu dut hori momentu honetan, giza eskubidea bermatu behar dira eta zentzu horretan dispertsioa bukatu behar da. Bi gauza dira beraz, batetik giza eskubideak eta ezain urruti egoteak, alegia gertueneko espetxeetan zigorra betetzea, eta beste bada onurak izateko, beharko litzateken egindako minaren kaltearen aitortza. Edozein kasutan, aste honetan jakin dugun albisteen inguruan, pauso bat iruditu zaizu, Paul Rios, alegia presoek eskaerak banaka eta mailaka egitea. Bai, alde batetik, iragan abenduan preso kolektiboak hori esan zuen, hori preste daudela lege bideak erabiltzeko, eta hau da zentzu horretan lehenengo urratsa, baina dudari gabe beste zer beharrezkoa da, ez espetxe politika aldatzeko, baizik eta bizikidetza hobetzeko, eta zentzu horretan ikuste dut autokritika bat ona leitzatekeela. Orduan, urrats ona da, urrats positiboa, baina zerbait gehiago behar dugu hori benetazko eta bizikidetza eratzeko. Honen inguruan, badakizu, atzo Urkullu lehendakariak Euskal Herratian egindako adierazpenen inguruan sortu da zalaparta puntu bat, lehendakariak esan zuen, espero duela, hau ezker abertzaleak hauteskunde kanpaina aurreko giro horretan sortutako zerbait ez izatea, Arraizek erantzun dio gaur, oso gogor eta gaitzetxe egin ditu lehendakariaren hitz horiek, ze irizten diozu? Daukagun eskarmendorekin badakigu beti hauteskunde garaietan beti dana distorsionatzen dela, eta kasu horretan hori hauteskundean nahiko gertu daude, eta dudarik gabe hori gertatuko da, baina kasu batean edo bestean ni beti esaten dut hori nahiko ez dakit erreza dela hori oztopoak identifikatzea da aurkitzea, eta benetan beharrezkoa dena da hori aukerak eta gauza positiboak azpimarratzea. Orduan zentzu horretan ni beti geratzen naiz gauza positiboekin, eta nik uste dut hori kasu honetan presoen erabakian positiboa dela, baina ere nik uste dut hori ez dakit tentsio puntu bat beharrezkoa da hori hau ondo bideratzeko, eta zentzu horretan berriro errepikatuko nuke lehen esan dudana, eta hau da autokritika bat ere beharrezkoa dela. Bakegintzaren arlo honetan eskarmentu luzea duzuzuk, Paul Rios, eta herri honetan hauteskundeak ere sarri-sarri izaten ditugu, erabatekoak edo bestekoak. Askotan aipatzen da Rajoy presidenteak behar bada zerbait egin ote dezaken behin hauteskunde Europarra pasata. Ni ez nago zir, eta gainera nire esango nuke, gutxien ez dakit daukadan, ez dakit perspektibarekin, ia guztiz konbintzitata nagola zentzu baten, eta hau da, ziur asko hori Espainiako gobernuak ez du bere estrategia, bere jarrera aldatuko. Nik uste hori izan behar da abiapuntua, bestelan ez dakit frustrazio puntu bat izan dezakegu, eta hori ez da bat ere ona bake prozesu bat martxan jartzeko, baina hortik aparte nik uste dut
hori ez dakit, barneatu behar dugula bake prozesu honen protagonistak, protagonista euskal gizartea izan behar dela. Eta hemendik bilatu behar ditugu irtenbideak, konponbideak. Gure erantzukizuna da, gure aukera da, eta hemendik zerbait egin behar dugu. Eta zentsurretan, benetan niri kezkatzen hauena da, adibidez, alderdi politikoen arteko elkarrizketa prozesu bat martxan jartzeko dauden oztopoak eta zailtasunak, eta hori bideratu behar dugu. Ez du zentzurik hori olako egoera batean ez izatea parlamentuan ponentzia bat edo batzorde bat guztiz hauetaz hitz egiteko, eta hori gertatzen ari da, eta hori da gure eginkizuna, eta ez dakit erremedio bat bilatu behar dugu hau ez dakit aldatzeko, ez dago beste biderik. Hori nola egiten den izango da galdera, baina edozein kasutan, seguru asko gure tertuliak ere zerbait erantzi nahi dute, gogoetaren bate plazaratu nahi dute, edo baita galdera den bat ere. Xabier Riezu izketan. Bai, nik Pauli, arratsaldean, Paul, galdetuko nioke, aldebikotasunik gabeko prozesu honetan, alegia zuk argi eta garbi esan duzu, ez dela inolaz ere parte hartzerik izango, Espainiako gobernuaren aldetik, eta etaren desagerpena ahalbidetzeko ze neurri hartu daitezke pentsatzen genuen nazioarteko begiztatzaileak zirela nolabait ere plataforma bat, baina gero ere ikusi dugu nola hori bihurtu den eztabaida publikoan behintzat ere Madridera edo Madridera bidalitako mezuetan gauzatu dela. Legia zeozer egin beharko luke Espainiak, zeozer egin beharko luke, berriz gaude frontoi horretan, ez da? Zeozer egin aldaiteke edo egin behar da. Inolako Espainiako gobernuari begira egon gabe etaren desagerpena erraztu ahalbidetu edo azkartzeko. Nik uste oso justu esan duzu oso non dagoen gakoa. Beti olako bake prozesuetan edo bake prozesu klasikoetan beti aldebikoak edo aldebiak izan dira alde batetik talde armatu bat edo talde terrorista bat, eta beste alde bat gobernu bat edo. Eta justu gure bake prozesuetan hori ez da gertatzen eta igual agian ez da gertatuko. Eta gainera ni hori ez dut onartzen olako dinamika bat edo olako eskema bat bake prozesua garatzeko. Nik uste dut hori beste agente bat egon behar dela gure bake prozesuan, eta hau da euskal gizartea, hemengo alderdi politikoak, hemengo eragileak, eta zentzu horretan aldebikotasun hori beste era batean antolatu behar da, eta hau da, igual momentu honetan hemendik sortu behar dugu zerbait etarekin hitz egiteko edo etarekin hori adosteko nola garatu behar den desarme prozesu hori. Eta nik uste dut hau guztiz elegilea da, gainera egin dezakegu holako zerbait, eta dudarik gabe Espainiako gobernuaren laguntzarekin askoz hobeto, baina ez badaukagu laguntza hori, gure artean konpondu beharko dugu hau. Ja, beraz, paradigma aldaketa bati buruz hizketan ari gara, ze orain arte beti pentsatu izan da, tira, Espainiako gobernuak ere rol importante bat zuela jokatzeko. Nazioarteko adituei buruz, geroxiago hitz egingo dugu, galdetu nahi nizuke, baina eurekin hitz egin duzuenok, esan duzue, beraiek ere, harrituta daudela, ze eurek landu dituzten beste arazoetan, beti bi parte edo izan dira, eta hemen seko beraiek dauzkaten egiturak, buru eskemak, puskatu egin zaizkiela, ez? Bai, hemen badaude bi alde, eta alde batetik eta gero bestetik euskal gizartea. Eta hori, paradigma aldaketa bat da, holako zerbait ez da inoiz gertatzen munduan zehar, orduan, zentzu horretan igual nahiko berriztatzaile da gure bake prozesa, baina hau da gure egoera, eta gainera igual agian beste ez dakite modelo bat eraikitzen ari gara hori bake prozesuak ez dakite kudeatzeko. Baina hau da daukaguna, eta orduan zentzu horretan, ni falta botatzen dut hemen ez dakit elkarrizketarako eremu bat edo elkarrizketarako ez dakit mai bat edo foro bat, ez dago zer hori parlamentuetan, instituzioetan,
halako zerbait behar dugu, behar ditugun adostasuna lortzeko, ez dago beste modurik. Antzazu zuhastik, bai? Kuriosoa da, Paul, azkenian, badirudila inobatzen ari gerala, ezta? Hau da, bake prozesuetan, paradigma berri bat irikitzen ari gerala, eta behar bada beste batzuk aprobetxatu dezaketela, baina azkenian, esperimentuakin, ez da gaseosakin o gaseosi gabe, behar bada mentxe gaudela, ezta? Zuk esaten dezunean Euskal Gizartea izan beharko lukela korpus hori, hau da, interlokuzio simboliko hori zertan gauzatzen dezu adibidez? Parlamentuan, ze parlamentuak aurrera segitu behar behin badu, gaurko egoera ikusita, PP gabere izango litzake, naiz eta lehendakariak alegin guztiak egin nahi ditun denak egoteko, baina ez dut ikusten, hemengo Partido Popularra Madrilgo diktamenen kontra ibiliko danik, beraz, zuk hori gorpuztu nun gorpuzten duzu erakunde begira parlamentuan? Hori parlamentuan, Euskal Jaurlaritzan, baina beti ez dakite hemengo eragileren laguntzarekin. Zentzu horretan leku guztietan zerbait martxan jarri behar da, ez bakarrik instituzioetan, baizik eta bizikidetxari buruz baldin ari bagara hori leku guztietan bideratu behar da. Orduan nik ez daukat hori modelu fijorik edo proposamen fijorik hori garatzeko, baina gutxienez nik uste dut hori parlamentuetan, gobernuetan eta orokorrean gizartean zerbait antolatu behar dela. Paul Ríos, honek aldeketa bat ematen du, eta ez luke ala izan beharko, honetaz hitz egin ezagun mailan eta zuk ere parte hartu nahi duzunean, seguru gari gara aldeketa Jose Luis Parronek ere zerbait aipatu nahi dutela, baina lehendabiziko izenburua gaur Paul Riosek esan izango litzateke Euskal Herrian bertan bilatu behar zaio bakeari erremedioa. Hortxe kokatu beharko litzateke, hori izango litzateke, orain datorren, nolabait esateko, paradigma da. Ez dakit aldaketa den, ze batzuk hori buruan lehendik izango zuten, baina gaurkoz horrela ikusten du Paul Riosek kontua. Gari gara alde? Ez neurri batean, atzaldeon Paul, nik ere uste dut hor badagolako bat, Euskal Gizarteak hartu behar duela nolabaiteko zentralidadea edo kasu hontan, nik ez dakite Jaurlaritza edo parlamentua edo legebiltzarra edo nola izan behar den, baina bai ikusten dut arazo bat edo azkenian hor eta dago klandestinitatea, armak, nola egin daiteken hori Espainiako gobernua sartzen ez den bitartean eta gehiago hori dinamitatu edo horreri trabak jarri nahi dion bitartean, ia badagoen modurik, nahiz eta Euskal Gizarteak milale egin, hortik aurrera jarraitzeko. Nik hori ikusten dut, bai ikusten dut punto bat, alde bakartasunak arazoak sortzen ditula. Ez dakit nola esan, baina oso zaila duzu, nahiz eta gure inguruan eta guk dena ados jarri, Urkulluri irakurtzen nion gaur ere ertzaintzak nolabait hortan lagundu esakela, baina nola lagunduko du ertzaintzak ze ingo du, joango da arma horiek desaktibatzera gero polizia nazionala etorri dadin eta ertzaintza... Baina nik uste dut jarrera hori indartu eta indartzen jarraitu behar dugula Euskal Gizartetik. Eta hori indartzen dugun einean geure burua ere babestu Madriletik eta Frantziatik datozen jarrera ezkor hoiekiko. Egia da guk mila ditugula eman beharreko pausoak eta ziurrenik zai egon beharko dugu, Madril eta Frantziako gobernuek azkenean ze nolako berme juridikoa emango dioten, hemendik egin ditzakegun ekintza eta proposamen eta urrats guztiei, baino bai ulertzen dut eta ikusten dut alderdi politikoek, euskal alderdi politikoek eta eragileek, zuek, Paul, Lokarritik eta abar, bai gorputz sendo bat landu eta osatu behar dezutela euskal gizartea zuekin bat jartzeko, eta badakizue ondo nola euskal gizartea nahiko nekatuta eta dagoela eta gogaituta gai honekin, eta orduan indiferentzi puntu batera ere iritsi gaitezke, eta uste dut hori piztu egin behar dela une historiko honetan, piztu eta indartu egin behar dela gizarte bezala eta herritar soil garenok ere
olatu hortara gehitzeko moduak eta diskursoak eta proposamenak uste dut jaso behar ditugula, denon artean gutxienez Madrilen eta Frantziaren ausentzia horren aurrean gure presentzia bermatzeko eta hor batera eta oso-osorik gaudela erakusteko, ez? Baina, hala ere, zalantzare sortzen zaitze, atzo lehendakariak ere, orain arte baldintza zan borroka armatua bukatzea eta eragindako kaltea aitortzea. Baina, atzo lehendakariak gehitu zion eragindako kalte injusto, adjetiboa gehitu zion, eta gero ere gehitu zion lehen Jaimek aipatu duen nola klabe elektoral batean edo egiten ote dauden presoek mugimendu hau, kezka hori behintzat, eta ez ote duen horrek ere, prozesua oztopatuko, esan nahi dut, lehengoen Madrilen ikusi gendun. Padron, barkaidazu, baina idea asko harilkatu izkidazu bata bestearen segidan, eta orden pitin bat jarri beharra nago. Sentitzen dut, Padron, baina lehen da biziko hiru idea apuntatu ditut edo hartu izkizut. Bai, izketarako gogarekin somatu zaitut, baina berbala piko xamar bihurtu zara. Lehen da bizikoa, Paul Rios, nazioarteko bermea, edo hobeto esan da, Frantzia eta Espainiaren bermea, adibidez, etaren armak ez dakit, hartzeko, zigilatzeko, edo ez erabiltzeko moduan uzteko. Hori nola gainditzen da, Espainiak ez pau nahi. Egia esan da, ez dakit. Ez dakit, ni ez nahi zaitu justo olako prozesuetan, baina duari, nik uste dut hori egiaztatzaile taldea nahiko profesionala da, nahiko impartziala, nahiko ona, lan fina egin du azken urte hauetan, eta beraiei badakite nola egiten diren olako prozesuak. Orduan zentzu horretan ez dakit konfidantza apurtzu bat izan behar dugu, eta duari gabe nik uste dut hori lan ona egingo dutela, baina bai zentzu horretan ikustu dut aldi berean beharrezkoa da hori haie sentitzea euskal gizartaren babesa badutela, eta zentzu horretan gutxienez gure babesa badute. Egiaztatzaileak aipatu dituzu, eta izango zenuen zuk Manikalinganekin egoteko aukera adibidez, bera harrituta zegoen, ez? Berak albiste hon bat zekarren, berak bere pentsamentuan eta bere ustean gauza hon bat zekarren Euskal Herrira, eta alde batetik sekulago txasko hartu zuen, jende askori, erakutsi zuena oso eskaxa edo gutxi iruditu zitzaiolako, hori alde batetik, eta bestetik sekulako susto hartu zuen, Auzitegi Nazionaletik otsegin ziotenean, ez? Bai, nik uste dut kasu honetan hori desberdindu behar ditugu bi alde desberdinak. Alde batetik, nik uste dute hori egiaztatzaile batzordeak aurkeztutako txostena eta proposamena nahiko ona zala, baina bestalde komunikazio arazo bat egon dela. Nik uste dut hori olako bideo bat momentu honetan Kolonbian izan daiteke izugarrizko urratsa, baina hemen Euskal Herrian ez, eta hori aitortu behar da. Nik uste dut hori zentzu horretan akats bat izan zela olako bideo bat erakustea. Ez zuen ezertarako balio. Hori da alde batetik. Eta bestetik nik uste dut, ez dakit, espektatiba pusika bat sortu genuen, igual, agian denon artean, aurreko astetan, eta orduan, klaro, emandako urratsa garrantzitsua izanik, ez dakit nahikoa espektatiba horiek betetzeko. Eta hori ere onartu behar du. Orduan, kasu honetan, ni beti gauza positiboekin geratzen naiz, hau da, desarme prozesuaren hasiera, hau garatuko da, bere saltasunekin, bere oztopoekin, bere trabekin, baina garatuko da, eta dudari gabe nik uste dute horregatik beste etapa batean gaude eta asko sobeto gaude. Egiaztatzaileei buruz ari gara, Manikalingan eta taldeari buruz, lehendabizikoa orduan, tira, behar bada irudi arazo bat egon zen, baina bestetik sustoa eta izugarria, alde batetik ikusi zutelako, tira guk ekarri dugu hau, baina inork ez du erantzuten, alegia Espainiako gobernuak ez du aintzat hartu ere egin. Eta ia hirugarrena Auzitegi Nazionaletik otsegin digute. Bai, baina, Espainiako gobernuak eta
konkretuki bere barne ministroak esan zuen desarmearen hasiera edo desarme prozesuen urrats bat izatea positiboa zala. Eta nik uste dut hori jakinda zein den Espainiako gobernuaren jarrera nahiko adierazpen ona dela. Baina gero bestalde hori, justu Auzitegi Nazionalan gertatu zena, harrigarria da, ulertezina, ez dago, nik uste dut ez dago modurik olako, ez dago eskubidereko olako zerbait egiteko, baina beste kasu batzuetan, eta haiek badute eskarmendua, olako gauzak gertatzen dira, eta, duari gabe, igual orain, beste saltasun bat egon daiteke haien lana egiteko, baina duari gabe oso konprometituak daude gure bake prozesuarekin, eta duari gabe bere lanekin jarraituko. Beraz, hori azpimarratuko dugu, alegia konprometituta daudela eta lanean segiko dutela. Hori egiaztatzaileak. Bai, duari gabe egingo dute. Hitz egin duzu Manikalengarekin, egun hauetan? Bai, ez aski Manikalengarekin hori justu, hain dela 10 egun itxin genuen, baina gero azken egun honetan beste batekin hitz egin dut, eta badakite hori prozesua nahiko zaila izango dela, baina gutxienez hori ez dakit prest daude irtenbide berriak bilatzeko eta lan egiteko. Eurek ere ikasi egingo dute, ez, euskal prozesuan? Bai, duari gabe, baina, azken finean leku guztietan bake prozesuak oso desberdinak dira. Ezin dugu konparatu Ipar Irlandako bake prozesua eta Hego Afrikakoa, hemengoa, Kolonbiakoa, desberdinak dira. Orduan kasu bakoitzean, ez dakit aldaketa batzu egin behar dira, ez dakit aukerak bilatu behar dira, eta gure kasuan igual agian zailtasun asko daude, baina bestalde ere asko hobeto gaude konparatzen badugu adibidez Kolonbian dagoen egoerarekin. Orduan, hori, aurrera eramango dugu bake prozesua. Alde batean beraz egiaztatzaileak eta gero Brian Carrin eta bitartekariekin pasatakoa, Baionan pasatakoa, eta Leberte epaileak galdekatu nahi izan zituen, eta polizia etxera joan behar izan zuten galderak erantzutea. Carrin Hego Afrikarra ere harrituta. Bai, eta bereziki Raymond Kendall Interpoleko idazkaria izan zen, polizi bat azken finean, eta nik uste dute hori izan bakarrik hori modu bat hori Frantziako estatuak erakusteko ez dakit Espainiako estrategiarekin bat datorrela, eta besterik ez, baina, duari gabe nahiko deserosoa da olako zerbait pasatzea, baina, Brian Currinek adibidez denetarik entzun du azken urte hauetan, eta, nahiko ohituta dago eta jarraitzen du hemen eta nahiko inplikatuta, orduan, ez dakit, olako gauzekin ez da ezer lortzen eta gainera orain, ez dakit, animo gehiagorekin daude lan egiteko. Ja, Carrin jaunaren funtzio zehatza zein da? Pizkat, elkarrizketa erraztea, hori alde batetik, eta bestetik gutxienez guretzat oso lagungarria da, ez dakit, perspektiba desberdinak bilatzeko, aukera desberdinak aztertzeko. Eta askotan lan hori nahiko izia da, baina egin behar da, eta hori nahiko baligarria da, hori, nola saltzen dudan, baina, gu hemen bizi gara eta eguneroko gauzekin askotan perspektiba izatea oso zaila da eta haien laguntza hori perspektiba putzu bat izateko oso garrantzitsua da. Bestelan beti gaude hori horma baten kontra eta oso zaila da hori bilatzea non dagoen hori zulotsu bat, hori irtenbide berriak
bilatzeko, eta zentzu horretan beraien proposamenak oso garrantzitsuak izan dira, ez bakarrik orain, baizik eta hori lehen, eta duari gabe etorkizunean. Ja, eta nazioarteko sare honetan Jonathan Powell. Bai. Lotuta daude, bai. Jonathan Powell oso eskarmendu handia dauka olako bake prozesuetan, bere papera Ipar Irlandako bake prozesuan oso garrantzitsua zen, bera zentzu batean Britainia Handiko delegazioaren burua, eta badaki nola doazen nolako bake prozesua, baina bereziki gobernuen aldetik, eta horretarako bere eskarmendua oso balagarria da, guretzat. Eta ze aholku eman dizu, Jonathan Powellek? Zer, parkatu? Ze aholku eman dizu, ze gomendio? Ez gomendio, ez. Egiaztatzaileak hemen izan ostean, Paul Rios, gero Jonathan Powellekin eta beste batzuekin, bazenuten zuek agerralde publiko bat eta bilera publiko bat egiteko gogoa, asmoa, hori bertan bera geratu zen, Jonathan Powell Euskal Herrian izan zen, eragile askorekin egon zen, eta ez dakit ze gomendio eman zuen. Ez, justu bizita horretan ez nintzen berekin egon. Orduan, aholkurik ez, baina lehen beti akordatzen naiz hori nahiko insistentea zala, hori azpimarratzen, hori pazientzia apurtxo bat beharrezkoa zala, eta elkarrizketarako eremu desberdinak eratzea ere oso komenigarria zala. Adibidez, 2012ko azaroan bilera batean egon zen, aieten, alderdi politiko batzuekin, eta momentu hartan bere gomendioa zen hori gizarte foro bat antolatzea, eta hori egin genuen iragan martxoan, 2013ko martxoan. Zentzu horretan nahiko onak izaten dira berak emandako, ez da bakarrik aholkua, baizik eta ideiak.